Hau da nire herria, Luiaondo, eta mendira goaz. Erabaki genuenean aurrera jarraitea mendiarekin, proposatu genien aizpei, Andra eta biok, ze Andrak ere apuntatu da plan honetara, behar genuela zerbait igotzeko. Nik traktorea nahi nuen, traktorea desbrozadorarekin eta guzti, baina esan zidaten, traktore bat, oso arriskutsua da, ez dakiz zer. Orduan, traktorea bada, 4x4 bat. Eta aurkitu genuen hau, nahiko desente, oso ona, eta, honi esker, geniala eramateko desbrozadorak, bokatak, zahato, dena. Eta umeak hemen gainean ere bai, ondo pasatzeko. Hemen ikusten da bidetxo bat, apurtxo bat zabala, baina handi gogoratzen da txikitan, hemen dizaguela sarrera ja gora igotzeko. Eta horren dago zuhaitz beterik, ez? Baina nire gogoan dago, guzti hau, iaia goraino, zirela landak eta zagarrondoak eta urrondoz beterik. Urrondoak orain badaude asko, baina zagarrondoak ez. Eta landak ja ez daude. Eta hori da nik gogoratzen dudana. Nire aizpak ja nagusiagoak dira, eta haiek bai etorri ziren laguntzera hortua zegoen goian, edo sagarrak hartzeko, baina nik horretaz libratu nintzen, adinagatik. Hemen bizi zen, jaio zen nire aita, Felix Aldeiturriaga. Eta, gero amarekin eskondu zen, ama Baranbiokoa, eta gero Lezamara bizitzera joan zen, han Lezaman ere badugu lur zati bat, hori amaren partetik. Eta, haiek bizirik zeudenean, haiek ziren mantentzen zutenak, ez? Baina, klaro, hiltzean, gu gara lau aizpa, neba bat hiltzen duela urte asko, eta orduan hasiera batean ez genuen ezer egin, ez? Hemen dago mendia, bera bakarrik, ez? Mantentzen da. Baina, basogintza elkartean gaudenez, Ameliak noizbenka esaten ziguten, zerbait egin behar duzu ez, penagarria da, ez dakite horrela ustea. Orduan, elkartu ginen laurak, eta Andrak ere Jolanda, sartuta dago ere gure taldean. Eta, erabaki genuen, aurrera joatea mendiarekin. Pinu batzuk bota genituen, eta orduan zati hori zegoen ezer gabe, zeuden gero beste bat ere utxik, beste bat horrela utxita, dena horrela boske atlantiko edo halako zerbait deitzen dena. Orduan, zer egiten dugu? Aholkuak jarraitu edo ez jarraitu. Orduan erabaki genuen jarraitzea alde batetik, baina beste aldetik egitean guk nahi genuena ere bai. Guk ez dugu nahi, ez dugu pentsatzen hau negozio bezala edo lan asko suposatzen badu, ez dugu nahi. Berez mantentzea. Orduan, zati batean gero ikusiko dugu, pinuak landatu genituen, itsasokoak, baina gero beste zatian jarri genituen gaztainondoak eta intxaurrondoak. Guk ja helduak gara eta
bueno, ba, ez dugu pentsatzen dela diru ateratzeko, edo baizik eta hilobei, edo, bueno, ba, ustea zerbait oiana pinu bakarrik ez dena, ez? Beste batzuk esaten ziguten, ba, landatu eukaliptu. Eukaliptu, kita. Ez dugu nahi hori ez da ere, ez? Orduan, ba, bueno, jarraituko dugu. Ba, hemen ditugu frondosak, gaztainondoak eta intxaurrondoak. Ondino daude tutorekin, eta, bueno, gogoekin ja ikustea handitzen pizkanaka doaz. Zenbat urte dauzkate? Ondino dute urte bat. Orain egingo dute urte bat, justo. Intxaurrondo. Bai, dakitagian 8 urteetan edo, ez? Edo 8, 9 urteetan hasiko gara intxaurrak jaten. Bueno, ba, guzti hau da, ez dakit gure ametsa hemen dago, ez? Edo, duela 28 edo 30 urte, hau errezen. Orduan erre ondoren, nire gurasoek ez zuten ezer egin. Utzi zuten, eta bueno, ateratzea nahi zuenak. Eta ni gogoratzen naiz, oso baso polita zela, aritzak eta beste urkiak, bueno. Eta nik oso gutxitan igotzen nintzen ona, Baina ja hori erabaki genuenean, bultzada bat ematea honi, niri buruan sartu zitzaidan hau garbitu behar genuela, ikusteko zer dagoen, jakiteko ondo zer dugun edo zer dagoen hemen. Eta horretzegatik, basogintzan komentatu nuen, garbituko dugu hau eta komentatu ziguten, eskatu diru laguntza. Baina eska daiteke diru laguntza hau garbitzeko? Eta noski, baina ez dugu fakturarik gero aurkezteko edo, ez da beharrezkoa. Mendizaintzariari esaten diozue, berak neurtzen du, eta berak ziurtatzen du eginda dagoela, eta egiten duzuena, gero gutxienez gasolina ordaintzeko aukiko duzue. Oskoaz, eta zer egin behar? Hartu mapa eta ezaiguzu, hemendik ona garbituko dugu. Orduan mapartu genuen, eta nik horrela, gutxi gora bera, hemendik ona, zati hau, ez? Zati hau. Eta eraman genuenean, esaten zidan, guzti hau, 20.000 metro? Eta nik, oskoaz, hori asko da, ez da? Mapan txikita, oso txikia ikusten da. Total, hasi ginela, eta, dena zegoen itxita, onaino, sasiak, eta, desbrozadorakin, pipa, eta lortu genuen. Hemen baditugu bi bota. Alde batetik da pinu radiata, hau 2008an edo landatutak, eta iaz, horkoak, iaz abonatu genuen, ere laguntza eskatu genuen, eta han familia osoa konbokatu genuen, umekin, umeak, nagusiak guztiak, eta benga, lan egitera. Eta gero, gero merendola, da sari moduan, ez? Eta, egun polita. Ze halako gauzetan familia
sortzea ere haien gogoetan gutxienez ja sortu dugu gogoeta bat, ez? Egon ginenean mendian, gogoratzen zara egon ginenean, orduan beste urtean engaina ditzakezu ere bai, jarraitzeko egiten, ez? Eta, bueno, han radiata, baina gero hemen bagenuen ezer landatu gabe eta erabaki genuen itsasoko pinua landatzea, eta orain hori da. Dino dago oso txikia, ia landatu genituen, eta, zer gertatzen den. Lanean zaudenean, desbrozadorarekin hainbeste ordu, mugimenduarekin eta zaratarekin, azten zara zure buruak, azten da irudimenak sortzen, eta ze politaz, zer egin daiteke, nola aprobetxa daiteke baso hau, azten zara imaginatzen etorkizunean zuhaitzetan etxetxoak egin, edo tirolinak egitea, eta azkenean ja pentsatzea utziko duzula baso bat polita ibiltzeko, paseatzeko, udan refreskatzeko, gure atzetik datozenentzat, eta baita ere herriko jendearentzat, posible aukitzea menditik buelta bat ematea, joaten gara edonora mendira ibiltzeko. Hemen ere badago zenbait errepidea polita. Orduan, horrekin, egia esan, merezi duela, garbitzea eta esfortzua, alegina, merezi du, asko. Así que, animo, neska mutilak. Ez da ezer kostatzen, desbrozadora hartu, eta venga, jotake.